gelditzen ari den ardazka lehorra ni naiz pasio zare guztia kizkari nahi dituen bihotz iezkorra ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea nora ote dijoan denbora aldakorrak daraman idea daraman idea ni naiz borrokaren erdian Iunpetan etxita, amur ematen duen biztibi. Bestetik, mila esker urte guzti hauetan izan duzuen konpromezuagatik, zuen elkartasunagatik eta zuen aktibazioagatik. Hori gabe, ez ginatekeen sekula onaino iritziko. Ekimen eta ekintza txiki bakoitzarekin, kalera irten den pertsona bakoitzari esker, antolatu garen herri eta auzo bakoitzean sortutako dinamikei esker, aldaketaren motorra garela erakusten ari gara. Elkarbizitzan aurrera egin eta bakea ipar duen motorra. Hamarkada luzeen ostean, urruntze politikarekin amaitzeko urrats esanguratsuak eman dira. Eta hori bereziki, senide eta lagunen zamarintzeko ezinbestekoa izaten ari da. Horrez gain, euskal presuek garatu beharreko etxeratze bidea aurrera eraman ahal izateko ere, lehen urrats garrantzitsua da. Baina ez da nahikoa. Batetik, oraindik ere, Euskal Herritik kanpoko espetxetan jarraitzen duelako presuen gehiengoak. Eta bestetik, graduen progresioa preso guztiei era normalizatuan ezartzea prozesu hori garatzeko behar-beharrezko tresna delako. Salbuespen legedia bere horretan bertan behera geratu ezean, normalizazio hori legedi arruntaren ezarpena alegia ez baita emango. Bidea egin arren, bidea